Ikergazte bilgunea izango da, ikerketan dabiltzan gazte horiek Euskal Herrian egiten den ikerketaren ikuspegi orokor bat izan dezaten, eta nor dan nor, eta nor hori zertan dabiltzan ikusteko aukera ezin hobea dela esango nuke. Leioako Medikuntza Fakultatean txokotxo bat topatu nun, han hasi nintzen tesia egiten, onddo baten inguruan, medikuntzarekin lotutako kandidalbikan zizeneko onddoarekin. Eta hura bukatutakoan, nire jefea izandakoak ez zaukan aukerarik niri ezer eskaintzeko, baina beste alde batetik nire irakaslea izandako batek eskaini zidan Dinamarkara postdoka egitera joateko aukera eta proteomikan aritzeko. Proteomika orduan Euskal Herri mailan eta ez da estatu mailan ez zegoen inondik inora garatuta, baina Dinamarkan bai urteak zeramazkiten proteomika egiten edo proteomika behintzat ibilbide bat egiten, eta ara joan nintzen eta han pasan nituen 2 urte terdi horretan ikasten, ikertzen eta bueltatu nintzen eta bueno, hori, kontratu txiki batzuekin eta gero sartu nintzen eskola batzuk ematen arduraldi erdira eta bueno, guain ja biokimika saileko irakasle agregatua naiz. Ezinezkoa da ikerketa bakarka egitea. Zure proiektua daukazu, baina lantalde batean egiten duzu lan, laborategi batean egiten dugu guk lan, eta elkarlana ezinbestekoa da. Ikusi besterik ez dago, ikerketa artikuluak ez daudela pertsona bakar batek sinatuak, ez direla pertsona bakar batek sinatuak, lantalde batek egindako lana dalako. Ikuspuntu horretatik ikusten ez dela aldaketarik egon, zientzia gure ikuspuntutik behintzat, eta nire alorrean nabarmena da, zientzia lankidetza da, lantalde bateko, lankideen artean aurrera eramandako proiektuak dira zientzia. Bizipenak, nik esango nuke kanpora joatea dela ikerketak ahalbidetzen dizun bizipenik oparoena, aberasgarriena eta politena, ez? Atzerrira joan, euskaldun moduan joan, nazioartekotasun baten parte izan, eta mundu osoko leku desberdinetako jendearekin ikustea benetan ondo uztartzen dozula zure bizitza bizi horretan, ez? Euskal Herritik kanpo. Nik gonbidatzen zaituztet danak, ikertzaile guztiak, Durangora hurbildu zaitezten eta zuen ekarpenak bialdu ditzazuen, zuen lan eder interesgarri horiek azaldu ditzazuen, eta 3 egun oso giro on, atsegin eta politean pasatzeko aukera hori gal ez dezazuela eta etorri zaitezten.